Egunon, lehenik eta behin barkamena eskatu nahi nizueke ezin izan naizelako prentsa aurrekora joan, baina bueno, arrazoia hona da, Madrilen abi lantzez lama prestatzen eta landa da. Eta bestetik ere eskerrak eman nahi nizkieke AEK-ko antolatzaileei, nigan pentsatzeagatik kanpaina honi aurpegia jartzeko. Zer esan AEK-ari buruz? Nik argi eta garbi daukat, AEK-ara joan izan ez banintz, enukela aterako. Aurretik saiatu nintzen, pare bat aldiz eta atarikoaren nuen gainditu, eta AEK-an izen eman eta 9 hilabetetan nirea zen. Beraz, esperientzia oso ona izan da, agiria eskuratu dudalako, gelan ere, gelakideekin ere oso harreman hona izan dudalako, irakaslearekin ere, Aitziberrekin. Nire ustez, iruditzen zait, nire euskara maila dexente igo dela 9 hilabete hauetan. Eta badakizue, euskara ikasi nahi baduzue, euskara maila hobetu nahi baduzue, AB atera, EGA atera edo dena delakoa, nire ustez, AEK da lekurik onena, dudarik gabe. Eta horrekoan elkarrizketan esan nuen bezala, posible da eta merezi du. Agur.